Bazkide eta lagun denei. Gogoratu, espazio feminista eta euskaradun batean zaudela. Guztion ardura da, gune librea izaten jarraitzea. Faktorian ez da inolako erasorik onartuko. Erasorik jasan edo ikusi baduzu, salatu arreta guneetan, kantinan, ekonomatuan, edo bulegoetan dauden kideek lagunduko zaituzte. Gozatu bizitzeko faktoria. Aiaraldea ekintzen faktoria. Asko. Posible balitz argi hau pizka eta paltzea? Apur bat gutxiago, favorez? Alba da. Bueno, ondo.
esker. Bravo, bravo. Eskerrik asko. Posible balitz apur gehiago, pizkat gehiago apaltzea, jala hostia. Hola, eta gutxiago ere. Ondo. Bueno, placer bat, hemen Laudion aritzea berriz, eta hemen lehendabiziko aldiz. Oin dela urte bete inguru, lago zerbait, pandemia garaian, eta hau oraindik existitzen ez zelarik, asmoa bai, baina lekua ez, Abasto plazan jo nuen, eta bueno, plazerra hau eraiki dela ikustea, eta hemen jotzea. Eta bitartean, diska berri bat kaleatu dut, eta bueno, hauen abestia joko ditut.
Bueno, ondo, oraindik ondo. Ez dakit lehen ondo esan duzuen, baina txarto ez dut uste. Zata aurpegira holan, Bueno, beste kantu berri bat. Privilegio buruzkoa. Aupa, mila esker. Mundu basatia hau. Una puta mierda, ¿no?
ez dalakoetan zer sentitzen den. Halakoen mina zenbat tekoa den. Haren utxuneak nola estaltzen diren, baina jakin badaket galera bat zer den. Zelako mina uzten duen. Askotan ez dakit zer esan, isildu nahi nuke, hitzak lerratzen zaizke, taien bilan noa, baina jakin badaket galera bat zer den. Zelako mina uzten beraz hartu kantu xaloa, ezer gutxi gehiago egin dezaket, baina jakin badaket galera bat zer den. Zelako mina uzten I saw tail lights last night and I dreamed about my first wife. Everybody lives and I expect this much from you. I saw tail lights last night, dream about my own life. Everybody lives, so why wouldn't you? Why wouldn't you? Eskerrik asko. Hau izan da pixkat entsaio, erdi entsaio amaiera, baina, bueno, gaitzerdi. Gustatu ez bazaizu ez zen nire abestiaren zatia, así que zan nire kulpa. Bueno, abesti berri bat joko dut. Oraindik ez dago amaituta, ez dut lortu amaiera, ez dakit, txukun edo ni konforme egon naiteken amaiera batekin jo, bueno, ea amaitzen dudan eta ondo amaitzen dudan. Titulorik ez? No Name, horako zerbait. Zer da hor? Zer da hor? Ah, sukaldea! Bale. Gaur bai gaur heldu dio, aspaldireak irik neukan, orbaindu bako zaur
Tira, amaitu dut. Bueno. Honekin pozik, ja, ere. Bueno, hau, poliki, amaitzen ari da. Uste dut kartelean doakoa jartzen zuela, sarrera doakoa, baina irteera ez. Hori zuen jartzen, ez da? Hau non baiten zuen nuen eta hau hartuko dut. Holan norbaitek pasako du, zerbait, laguntzi bat, kapela bat edo ontziren bat. Eta, bueno, ez dakit poltsikoak ustu ez, baina zerbait utzi nahi baduzue, eskertuko dizuet. Hemen inor egon den naren zantzu denak zuritzen hemen egin denaren lorratz guztiak ezabatzen egin genuenaren sekretua beti gordetzen sokaskatzeko esan zenidan danik salto egin nuen baina ez naiz damutzen egan egiten saiatu Nekaitz gauontatik iese norbere lubakiaren bila itzaliun bat zure atzetek Nekaitz gauontatik iese
Opa zuek. Hau ere, ensaiatu barik aspaldi eta, baina, karo, Detroiteko bi balin badode ja, egin behar. Bueno. Zertarako zerrenda gero orden aldatzeko eta... Bueno, sentitzen dut, baina beste kanta martxoso bat, Inor depre balin badago gaur, aterako da mendik bizkat... Ba, igual, aterako da bizkat alaiago, jode. Hainbeste lagun, elkarrekin... Herri minari buruzko bat. Herriko lagunak aurrean ukinda, batek konpartituko zerbait. Ezer ezata dena ren arteko arrakala honek maiz mine ematen du zaila azaltzea zergatik zaila asmatzea baina bai sarri nintzen du baina bai sarri
esa peña buena. Mi esker. Bueno. Azken biak eta... Bagoaz, ez dakit nora, baina bagoaz, no? Edo ze, edo gero hemen afaldu. Joder. Bueno, hoxe, placer bat, berriz ere. Hoxe, ez zait gustatzen kantak azaltzea eta hitzei buruz aritzea, kantak orkestea, bueno, nork berea egin bezala eta gainera uste dut kanta guztietan gauza bera esaten dudala. Etengabean hitz ezberdinekin eta askotan hitz beretsuekin eta akorde beretsuekin gainera. Agian akorde berriak ikasi beharko ditut edo noiz bait. Eta hoxe, kantu honek laburbiltzen du nahiko gainerako guztiak laburbiltzen ditu eta zalantza etengabeari buruzkoa eta beti diska bat egin ez, giratu ez, kontzertuak lotu ez. Azkenan beti amaitzen duzu gauza bera egiten. Igual ez dakidalako beste zerbait, beste zer egiten bizitzan. Así que hoxe. Eta gero olako lekuak topatze dituzu bidean eta ditez. Pues ya está. Sonengatik egiten duzun eta lagunak etortzen dira eta behintzat ekarrik uste gokela daukazu eta zeba ez beste behin guztia egin. Así que, hau pazuek. Gaua iritsi zen, oile zilunta ere, eta ni hainbatetan galdu izan naiz, eta zenba ez beste eta zenba ez beste Amaiera, txak. Klabau. Ai, ama. Azken aldian entzaio gutxi, azken taldearekin ezin koinzidituta. Eta honek badirudi monologo bat. Bueno, orain bai,
hau eta seguruenik beste bat eskatuko duzue, así que hau eta gero beste bat. Así que hoize, mila esker berriz ere hauek direlako benetako gure herriko lurrazpiko ahotsak. Eta hau bezalako proiektu bat ikaragarria delako eta hau guztia oso topikoa da, topiko tras topiko, baina eske egia da. Osea, hau holako arnaskuneak bat ditugu. Zain beste bim eta tabakalera eta holako mierdak. Igual, horiek ere egin beharko dira, baina holakoak batez ere, así que martxa pixka bat orain, bale? Aurrekoan ere, ez dakit, oso gaztea naiz, aurrekoan oinatin ere kantaten hasieran, aurrengo kantaren, gero joko dudan kantaren hasieran, letra ahaztu, hasieran. Ahaztea kantaren erdian, pues tira, kamuflatzen duzu, baina hasieran eta ez nuen ematen hitzekin. Jositako ziurtasun honekin bano. Lurrazpiko ahotsak, besarkada aberoak, lurrazpiko soinuak, betirako entzatuak. Oin bai. Bueno, mila esker, haupa zuek. Ya está, ¿no? Bai. Badago hemen. A ver. Venga, eta hau ere aurrekoan mikroak batzutan tentsio ematen dizuta.
batek badaki. Non koste jakin Bazegoen bat, antolatzailea. Eta horrek bazeki baina guritu zen, Eta, claro, eta nire urduri egin ulertu eta... Así que... Guachifu egin nuen, nereziko estropan. Pero ya... Así que... Hola, improvisación. Bueno, no sé. Bajo una cantidad expectativa betetzen ez direnean eta aurrera jauzen eta hori digo, no, tío, egutzen zer nahi duzun, zer zara, zer buru bizitzan eta zitu naiz. Horretak, interpretazio egin dezana. Inoiz izango ezaren, naren porrota onartzen. Inoiz izan zarenaren, itzalarekin amesten. Orain arte izan zaren, guztiankaz gora jartzen. Ezinezko neketan. Usten? Io aien, baina... Hasiko nahi teoriz! Normaleako nire kontzertuak ez dira lakoak, Inoiz izango ezaren. Norbait hasia grabatzen, hor, ez da, Inoiz izango ezaren, naren porrota onartzen. Inoiz izan zarenaren, itzalarekin amesten. Orain arte izan zaren, guztiankaz gora jartzen. Sinetxitako usteak, ustetzen usten ikasten. Ta inoiz amestu eta egun duzunaren arteko bidean zaude, bidean zaude. Tasun eta keri hauek artean dantzari zaude. Ezinez goreketan, ertzetan dantzari zaude.